Urtero bezala Bilboko konpartsek ikurrinari omenaldia egin diote. Txalo artean jaso dute, eta aurreko urtean paratutako ikurrina berriarengatik ordeztu dute. Txupinera pregoilari eta marijaiaren begiradapean konpartsakideek aurreskoa dantzatu diote. Aitor, Berbalaguneko kidea, gaur jaso duzue Jaupitxu Jau konpartzaren Euskara Saria. Hemen daukazu, eskuetan. Jaber, erakutsi. Kabretan gauza, ederra, emozionatuta gaude, apur baten. Eta zelan jaso zenuten albistea? Pues behitu, lehenago deitu ziguten, Anderrek deitu zigo, esatea behitu gaina Ander Berbalaguna izan da, urte askotan oraindik jarraitzen du, eta behitu, pentsatu dugu zuritzen zaizue, zer irudituko zaigu, ikusita nortzuek jaso duten orain arte, plazerra eta por bat, harro gaude.